Asambladak hemen ze ondo diardun, gaurkoan ere elkartuz horren beste lagun, jaten eman txukun, gero edaten jardun, errematea bertsoak ea ematen dun, egindakoak eginda gozatu dezagun. Agurra pentsautan eukan baina doinuari ezin eutzi, saio honetxi eman beharko merezi aina garrantzi. Gazte hauei nahi duten dena egiten ezin da utzi, zeren itziar hango eskolak hainbeste dunez merezi. Zerbait ikasi dedala bertan nahi dut gaur nik erakutsi. Aztu ni finalera, sartu nintzen txapelketa, gaur bezalaxe orain 2 urte, gaztetxea zen beteta. Entzuna det jendia, ander ezaiz erdia, enezen bat berriketa, lasai nator beste erdia, gorixo gehingo du eta. Lasai nator beste erdia, gorixo gehingo du eta. Iazko txapelketan eginaz debuta, nahiko nervioso eta pixka lotxatuta, aurten berriro ander bikote hartuta, nuen lotxakura bidean galduta, honena eman nahi dugu elkar lagunduta. Eduki dugun giro ona eta bakea, gerentearen berba horrekaz aldatu da aldartea. Orain dana dugu guk ardura, mozketa eta katea, honena dugu baterun bati, beko zera ebatea. Krisia dena ere gurera, nolatan zaiguna azaldu, nagusia mozketak ipintzen, ta beharko da bi aldu, gure artean borrokarako, giroa behar ugaldu, zeren berak bere bide hortan ezertxo ez duta galdu. Zetako firmatzen dira, beniolako kontratoak,
Horrexegatik erantzun on bat beharko leuke gaurkoak. Nik dakidanez kanpoan daukaz bere bezpata autoak. Zuk pintzaiozuz ezkerrekoak, gero nik eskumakoak. Egia da bai zaila dagola, lanean den egoera, baina lehen bizi berak hartu du, beretzat zuen aukera. Guri soldatak jetxi ta gero, beste guztiare bera, baina berean mantenduko ja denok batera bagera. Ezin dugu onartu, ta jarri gera erronkan, nagusia bereak egiten, ta ezin ego gulotan. Nahikoa indar badegu eta papeletan ta besotan, minimo hori ez galtzeko gu jarrai dezagun bertso, jarrai dezagun borroka. Ia idatzi nuen atzo nire eskela, milioika batekin beteaz sabela. Orain hemen esnatu botillak daudela, uste nuen parrandak segitzen zuela, uste nuen parrandak segitzen zuela. Itziartik etorri, anetzegon planik, naizta mendaro gestun, horren ospe haundik, moskortu gitzen majo, eukere badekik, enakin mendaron oi eiteirik zegonik, enakin mendaron oi eiterik zegonik. Berrogeta irua gibelan ze kalte, baina ez diot emango gorputzari bake, pijama hau kenduta noa al atake. Erizainek mubila eskatu didate, erizainek mubila eskatu didate. Ordu bitan arriai, tirakabilen fin, talauretan ikusi, ituten bombonakin, naizta ainal rebesa, itzala banekin, mendarotarra jaiz, privilegiotanagin, mendarotarra aiz, privilegiotanagin. Alkoholekin batera
ditut nik gustuak, eta beti mozkorra pasaz abuztuak, ez ditut nik edango sekula zukuak, atxoko maetiliko gaur 3 puntuak, atxoko maetiliko gaur 3 puntuak. Ez hausenik nere etxeko behiak ere ez dute olako erraperik. Kuadriakua zein dan orain, ez dago gaur esaterik. Nere abizen berdina dula, nik esango de bagare. Txikitatikan izan zaigu hau, ligoteuan aldrebesa, ona etorri ta ezitua gauzia dago erreza. Beste mou batera beirau laike, lagun gaur aprobetxatzeko, horrekin darra soberan zaukak harriari tiratzeko. Naizta jo zure antxe bezala, Kuba aldean saiatu, nere ustetan mutiltzar gisa beharko dezu bukatu. Mutil zarrana hain harin ere ezin liteke gaur bota, 50 urte arte libre hainbeste ziok inporta. Mundu askore pasatu dezu, badaukazu esperientzia, sartzen zeranen akordatuta neretzako herentzia. Aiza gorixo etorri gera gulabana partera, baina bertzotan ez ziutek ulertzen hori zergatik ote da. Gutun zorrotzez dijoa gure azken aldiko bolada, senarrak iez egin beharra, joanik hemendik ara, eta nik hemen segi borrokan, ideia zutikan ara, baina horrela jarraituko dut, etxen bertatik bertara, zemaitasunak iraungo digu, hor benetakoa bada, benetakoa izan bada. Denova hause izan da dena, gaurko saioa akabo. Naizta eskaren final erdita, gaur zuzenean igaro.
Guk egin degun lan honetxekin, kontentu nago zeharo. Ta puntu pila atera dugu, eta aukera hor dago. Egia esan herri honetan, etxean bezala nago. Lagun kuadrilla, nere kuadrilla, beti animatzen baitago. Eskerrik asko publikoari, urrengo arte, mendako.